Baltzenekien HTA eraikitzea, trenbidea bikoiztea eta modernizatzea baino 2 aldiz gehiago kostatzen dela. Baltzenekien trenen erabiltzaileen 6%, baino ez duela HTA erabiltzen eguneroko joan etorrietan? Baltzenekien abiadura handiko trenak ez duela geltokirik izango Iruñaren eta Euskal Y-koaren artean? Baltzenekien abiadura handiko tren baten pasaldi bakoitzak lurrean eta eraikinetan vibrazioak sortzen dituela kilometro askotara, eta horrek zarata eta osasun arazoak eragin ditzakeela? Baltzenekien abiadura handiko trenak gure bailaretako garapen ekonomikoari kalte larria eragingo diola? Izu AHTak lur mugimendu erraldoiak eta harrobiak sortuko dituela, eta gure baiaran sakanan 9 zabortegi erraldoi sortuko dituela. Baltzenekien tren publiko eta sozialaren alternatibak herri-herri, distantzia ertaina, ibilbide luzea eta merkantzien garraioa bide berdinetik egitea proposatzen duela? Baltzenekien Nafarroako AHT ez dagoela merkantzia garraiatzeko prestatuta? Baltzenekien HTak hiriburuak bakarrik lotzen dituela eta bizkarra ematen diela herriei, landa munduaren eta hiri munduaren arteko aldean dituz. Baltzenekien AHT eraikitzen den tokietan tren konbentzionala 2. mailara baztertzen dela eta eskaintzen diren zerbitzuak asko murrizten direla. Alegazioa oraindik ipinez baduzu, gogoratu martxoaren 27 arte epea zabali dela. Eta bestetik, animatu larunbatean altsasun egingo den manifestaziora.